Eusko Legebiltzarreko EH Bilduko legebiltzarkidea Rebeka Ubera, egunon. Egunon. Zer moduz zagoz? Ondo, zuek ondo. Amentxe, asteari ekiten, bihar Santo Tomas, etzi loteria, bai. Dagoeneko zurrunbiloan sartuta. Baia, jai egunak hurbiltzen, ez? Eta dano desiatzen jai egun horiek iristeko. Zuek legebiltzarrean momentuz, abenduan lana dekozue. Bai, hori da. Bai, bueno, batzordeak eta osoko bilkurak 23an bukatuko dira eta gero ja batzordeak eta osoko bilkurak eten egiten dira. Zoritxarrez urtarrilean ere, guk beti nahi izaten dugu urtarrila habilitatzea, zelana egon badago Osakidetza horren lekuko. Beraz, osoko bilkura eta batzordetatik kanpo, ba guk lanean jarraitzen dugu. Osakidetza itxatu duzu eta horretaz berbaz jardun zenduen atzo, Gasteizko ganbaran, izan be, osasun sailburuak agerraldia euki eban atzo, osasun batzordean, eta zuk zeuk atzo, Gotzonez Agarduiri esaten zeuntzan, erroetara joan behar dala, arazoak sortu dabezan politikak identifikau eta horrek aldatzeko. Goitik berakoaren eredu aldatzeko, eskatzen zeuntzan, osasun sailburuari. Hori zure ustez zelan egiten da? Bueno, ba, ikusten dugu orain arte indarrean egon den gobernantza politika eta beraiek etengabe praktikatu duten jokabidea hori horrelekuko ba hainbat egoera eta hainbat gatazka ditugu, ez? Izan mai sektoriala adibidez, ez dago elkarrizketarik eta ez dago negoziaziorik, etenda dago horrelekuko aste honetarako deitu dituzten mobilizazioak sindikatuak, ikusi dugu Basurtokoa ere inolako erabakiak partekatu gabe hartu direla, goitik bera, ikusten dugu ere, ba beste balen arretan 2016-tik ja mobilizazioetan hasi ziren ohartarazten lehen arretako profesionalak zein zen egoera, larrialdietako profesionalak, ospitaletako larrialdietakoak, etenegabeko arreta gunetakoak, ez? Hainbat profesionalek, eragileek, ez? Ohartarazten joan dira urteetan, ze hau ez da oraingo kontu bat. Donostiakoa ikusi duguna da estanda bat izan dela, beste bat Osakidetzak duen gaixotasunen sintomen piko bat. Beraz, azalean geratzen baldin bagara eta ez baldin bagara erroetara joaten, ba honek jarraituko du katea etenigabekoa izango da gatazkena. Orduan guk pentsatzen dugu guzti hau ondorioztatu dutenak direla ba azken urteetan indarrean egon diren politikak. Hau ez da fenomeno meteorologiko bat edo kasualitate bat. Atzean politika zehatz batzuk daude, gobernu honek, osasun sail honek ezarri dituenak, ba, lehen aipatu dudan egiteko modu horrekin, ez? Eta gure ustez, hor oinarrian kontratazio politika eredu zehatz badago, urtetan Europatik ohartarazpena jaso dituena, baina ez dena nahi izan aldatzea, eta ondorioz behin-behinekotasuna ekarri duena ba, profesionalek oso baldintza prekarioetan lan egitea, egonkortasun falta eta abar, ekarri duena ere profesional gabezia, pertsonal politika zehatz badago atzean, beraz, erroetako hainbat elementu ditugu aztertu behar direnak eta sakonki aldatu behar direnak. Kontratazio politika, pertsonal politika, pertsonalari dagokionean bai kudeaketa, bai planifikazioa eta barrez adibidez. Momentu honetan ez daude ratioak ezarrita alegia herritarrok eta ez profesionalak ere ez dakite lehen arretara doazenean edo ospital batetara doazenean zekiporekin aurkituko diran, ez? Eta hor gardentasun horrek iluntasun bat ekartzen du, ez dago gardentasunik. Eta horrek ekartzen du ere da profesionalak egunean ez dakizen bat bueno, kontsulta izatea, ba 40 etengabe pertsona bata bestaren atzetik hartatu behar izatea inolako denbora gabe edo eta baja norbaitek baja hartzen da banean ordezkapenak ez egitea. Orduan adibidez, ratioak ezarriko balira, ez? Orain badaude beste referentzia batzuk, kupoak baina ez daude arauz ezarrita. Eta ratioak ezarriko balira Osakidetzako eremu publikoan, eta ez bakarriko Osakidetzan, baita osasun sistema publikoan ditugun beste alor batzuetan, osasun publikoan esaterako, horrek lagunduko luke ere planifikazioan, kudeaketan sakontzen. Azken finean, osasun departamentua eta Osakidetza zer dira? Ba, dira pertsonen formakuntza, planifikazioa, kudeaketa eta antolaketa, batez ere hori da. Eta urteetan,
hori guztia egonda alboratuta eta izkin batean. Osakidetza gaur egun itsasontzi handi bat da, 31.000 langile dagoz, 19 antolakuntza talde, bai Basurtun eta baita Donostian be, espezialidade batzuk lekuz aldatu gura izan dira. Zuen ustetan, mediku espezialidadeen etorkizuna, nok ebatzi beharko leuke eta zelan? Hombre, erabakia partekatua izan behar da. Erabakia partekatua izan behar da, lehen lerroan lanean ari diren profesional hoiekin, adituekin, eta, bueno, bagero dagoen evidentziarekin, ez? Baina hor, gauza bat garbi eduki behar dugu, ez? Orain arte funtzionatu duena, akreditatuak dauden espezialitate hoiek, ospitale zehatz batzuetan, erreferentziazkoak direnak, mantendu behar dira. Hau da, gobernu batek ezin du desgobernatu, ezin du arazoak sortu, baizik eta kudeaketan pentsatzen dugu oinarrizkoa dela ondo dagoena mantentzea. Eta gero, ondo dagoenetik ez hobekuntzak egitea, baina ez desmantelatu eta lekualdatzen hasi. Guk uler genezake eta badakigu, ez, espezialitatea handia handiko patologiak eta teknikak ezin ditugula toki guztietan eduki. Bai, gainera oso biztaleria murritza daukagu EAEN. Baina ezin dana izan da edozein modutan zentralizatzea eta erabakiak unilateralak izatea eta gauza batzutarako argudiategi bat erabiltzea eta beste gauza batzutarako kontrakoa, ez? Adibidez, Basurtoko zirurgia kardiakorako argudiategi bat erabili da eta minbizi peritonealaren teknikarako beste kontrako argudetegia erabili da. Orduan, minbizi peritoneala Donostialdean. Hori da. Momentu honetan Donostia dugu akreditatua, EAEN ditugu bi zentro akreditatuak. Donostiakoa publikoa dena eta gero Araban ospitale pribatu bat, bai? Orduan, ez duguna ulertzen da zertara datorren horren aldaketa berak ukatu du, baina badakigu arrazoietariko bat kargugabetzen arrazoietariko bat hori izan dela. Naiz eta Osasun Sailburuak uko egin dion kargugabetzen arrazoietara sartzea itxi egin dute, saiatu dira irudikatzen ohiko kargugabetzeak direla eta saiatu direna da, zerbitzu buruek orain egin duten lanketarekin beste fase bat irekitzen dela irudikatzen oinarrietara joan gabe. Atzo bertan Osakidetzako zuzendaria Donostialdeko ESIan egon zan, hango zerbitzu buruakaz lehenengo bilera bat egiten, urtarrilerako geratu dira bigarren baterako. Atzo Iñigo Urkulluk irrati eta telebista publikoari eskainitako alkarrizketa bikotxo horretan esaten eban, agian autokritikea falta izan dela, batez be, barruko komunikazioa aitatzen eban lehendakariak. Urkulluren berba horrek gauzak aldatzeko lehen pausu bat izan leitekez? Izan daitekez. Adibidez, ostiralean ez zuten inolako autokritikarik egin, guk eskatu genien autokritika bat egin behar zela, ze gauzak aldatzen azteko lehen da bizion hartu behar duzu. Eta orain arteko gobernantza errebisatu behar duzu eta autokritika bat egin behar duzu. Ez badago horren onarpenik zaila da aldatzea, ez? Azteko. Gero ikusi beharko da, hitzetan geratzen den, edo benetan autokritika bat dagoen, eta horrek aldaketa sakon bat ekartzen duen. Adibidez, Sagardui andereak Osasun Sailburuak ez zuen inolako autokritikarik egin, baizik eta itxitzat eman zuen kargugabetzen afera, eta beste gauza batzutaz hitz egin zen. Gero beste aldetik, zerbitzu buruekin egin den elkarrizketa eta ez dauka zer ikusirik kargugabetzeekin. Bale? Zerbitzu buruak atera ziren babesa ematera, baina gero beraiek lanketa bat egin dute eta lanketa horren ondorio da egin den elkarrizketa Osakidetza eta Osasun Saila behartuak egon direnak Donostialdean izandako azera. Kontua da, ez? Orain arte Urkullu jaunak aipatzen duen barne, berak ere azken finean onartzen du, ez da lagon barne komunikaziorik. Orain arte ez dagon inolako komunikaziorik, ez bilera presentzialik, ez apenas dei telefonikoak kargua betzerako izan dira, ez? Orduan hemendik aurrera ikusiko dugu ze bide hartzen duen honek, ze oso ondo dago zerbitzu buruekin elkartzea, baina langileen ordezkaritza biltzen den mahai sektoriala hor dugu inolako elkarrizketa eta negoziazio gabe, eta hemen ere ematen du klaseak daudela, ez? Zerbitzu buruak esaten baldin badute bai, bilera batera joaten dira,
baina zer gertatzen da gainerako langileen ordezkaritzarekin? Orduan hor ikusi beharko da ere, benetan orain aipatzen hasi diren elkarrizketa eta negoziazioa benetan ematen dan, nun ematen dan eta zen norabide hartzen duen. Basurtuko gatazkan norabide aldaketarik gertatuko dela uste duzu? Ba, orain arte ikusitakoa zaila ikusten dut, egia esan. Ze hainbat aukera izan ditu, erabakia berplantatzeko, hainbat proposamen eraman ditugu parlamentura, gure proposamenetariko bat zen, EAE mailako estrategia bat definitzea. Zeren momentu honetan, Gurutzeta eta Basurtoren artean, bartzen dituzte Bizkaia eta Arabako herritarrak, bai? Eta Gipuzkoakoak deribatzen dira pribatura, poliklinikara. Orduan, guk aipatzen geniena zan, ba, publiko bat itxi beharrean, bai? Gainera kontutan hartuta sei txarote zerrendak ditugun, bi publikoak mantentzea, eta Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko herritarrak bi gune publiko hoien artean banatzea, pribatura deribatu beharrean. Eta bide batez, ba, dagoen itxarote zerrenda murrizteko eta herritarrak ez izateko hainbeste itxaronaldian. Zemen batez ere, begibistan euki behar dugu herritarrak. Nola hartatzen ditugun eta nola ematen diegun herritarrei ba, beharra dutenean, arreta, zeren Urkullu eta Sagardui anderea behin eta berriro repikatzen izan ditugu, baita Ortuzar ere. Garela gehien inbertitzen dugunak pertsonako estatu mailan. Mianik esan diet, ba, zerbait gaizki egiten dugu, ez? Gehien inbertitzen duguna baldin bagara, baina gero herritarrak premia dutenean ez bagara gai. Kontsulta bat bermatzeko, kirurgia bat garaiz eta denboran bermatzeko, kronikoei behar duten jarraipen amateko, ba, edo oso kudeatzaile txarra gara, diruaren oso kudeak eta txarra egiten dugu, eta ez gara bat ere, ez dira bat ere eraginkorrak, edo hemen atzean beste intentzionalitate bat dago. Alderdi batek baino gehiagok Sagardui sailburuaren edo Osakidetzako zuzendariaren kargu bakotzeak edo dimisioak eskatu dabez. Horrek, egoerea konponduko leuke? Ba begira, orain guk ere bagia esan adierazi genion, ez? Hemen bi aukera daudela, edo politikak aldatzen ditugu, orain arteko politikak aldatzen ditugu, gobernantza eredu aldatzen dugu, edo hemen Osakidetzako zuzendaritza eta osasun sailburua aldatzen ditugu. Baina hemen garbi ikusi dugu Urkulluk osasun sailburua babestu duela eta politika hoiek eta gobernatzeko eredu horrek lehendakariaren gantik hasita daukatela babesa eta sustapena. Eta orain arte ikusi duguna da Urkulluren hiru legegintzaldi izan ditugu, hiru osasun sailburu izan ditugu, Osakidetzako zuzendaritza, hiru Osakidetza zuzendaritza desberdin izan ditugu, gogoratu ere Open afera eta abar. Eta naiz eta pertsona aldaketak izan ditugun politika berberak mantendu ditugu, ez? Orduan, ba, askotan pertsonak aldatzea ez du bermatzen aldaketak. Eta hemen batez ere lortu behar duguna da, ba, politika hoiek aldatzea, ondorioztatu dutenak momentu honetan, ba, lehen arretan dugun egoera eta Osakidetzan dugun egoera. Zegoera oso komplexura ekarri gaituzte, oso zailera ekarri gaituzte, eta momentu honetan ere politikak aldatzen hasita, emaitza positiboak ikusteko denbora beharko genuke, zerpin asko dituen egoera eta ba, ondorioak ditugu. Egin daigun orain berba medikuei buruz eta erizainei buruz, osea gerikoa da, medikuak eta erizainak falta dirala. EH Bildu gaz berbatuta Pedro Sánchezen gobernuak 200 familia mediku plaza barri sortzea erabaki dau datorren urteko aurrekontuei begira. Horrek zer suposatzen dau eta zenbat profesional gehiago faltako litzatekez? 200eko kopurua agerikoa da, zuek berbatutakoa. Hortik gorakoan, zenbat gehiago faltako lira? Bueno, ba, oraindik asko. Oso egia esan, bueno, ba, beste urratxo bada, baina oraindik asko falta da, ez? Hainbat proposamen eraman genituen Madrileko negoziazioetara, eta baita EAEko negoziazioetara, eta saiatu ginen, Madrilera eraman genuen adibidez gure formakuntza eta eskuduntzak EAEra ekartzeko, eta hemen saiatu ginen ere, ba, bere garaian amiantoaren kaltetuekin egin zen bezala, aurrekontuen negoziazioetan neurri struktural horiek plantatzerakoan, ba, lege proposamen bat egitea parlamentuan, eta gero legebiltzar bezala, herri bezala, ez joateko
kongresura. Begira, ideia bat egiteko, bale? Ofizialki, 27.700 langile daude onartuta, Osakidetzako plantillean. Baina egunero, 36.000 eta 38.000 pertsonak lan egiten dute Osakidetzan. Horkila hori esaten dutze, ie, aldatzen doa, zoritxarrez. Zergaitik, badugun behin behinekotasuna oso altua da, 150%, urtetan egon den kontratazio politikaren ondorioz. Orduan, orain, aurrekontuetan, iragarri dute plantilla ofiziala dena, 27.700 hori 31.000 igoko dela. Baina kontutan hartu egunerokoan, 36.000 eta 38.000, ez? Orduan, ikusten da hor, oraindik asko ajustatu behar dela, benetan, Osakidetzako plantilla egonkorra izateko eta behar ditugun besteko profesionalizatea konsultetan eta abar. Eta ez izatea hilabete batzuetan gutxiago, gero gehiago, ba, irizpide ekonomikoen eta beste irizpide batzuen baitan. Ehundaka medikutari zainik buruz berbaz gabiltz. Bai, eta milaka. Guke esaterako, ba, egonkortze prozesuetan, 5.000 kokopurua maigaineratu genien. Hainbat eztabaida izan ditugu, orain badakizue Madrilek behartuta azkenean Urkullu eta Osasun Saila mugitzera behartuak izan dira, egonkortze prozesuak egin behar izan dituzte. Ze orain arte ez dira egonkortze prozesuak, egon dira OPEak. Bale, baina atera diran plaza kopuruak oso txikiak dira, eta erokontutan hartu behar dira ze jubilazio ditugun. Gogoan dut, 2014an Darpón jaunak esaten zuela urte hauetan Osakidetzako plantillaren erdia jubilatuko zela. Eta begira, datu batzuk ekarri dizkizuet, ideia bat egiteko, bale? Lehen guk datuak eskatzen ditugu, Osasun Sailaren datuak dira, Begira, aurreikuspena, honek dira 2021an eskatu genituen datuak, lehen arretan 2022an 142 pertsona jubilatzeko, 2023an 176, 2024an 243. Hauek jubilazioetaz ari gara bakarrik. Eta beste kontua da, zenbat profesional falta diren. Bai, orduan, daukagun gabezia izugarria da, berjartze tasak betetzera ere ez gara iristen, eta belaunaldi aldaketa ez dago behar bezala planteatua, badugun ezagutza eta esperientzia hori behar dan bezala transferitzeko eta bar. Eta Espainiako gobernuari zedei egiten dutzazu, ze egia da Eusko Jaurlaritzaren eskumenetan ez dagoala ez da medikuen plazen kopuru zehatz bat sortzea, eta kontua da, ehundaka eta milaka profesionalari buruz berbaz gabiltzala Osasun arreta on bat bermatzeko. Bai, gauza bada ere, gea da, eskuduntza batzuk Madrilen daudela, baina horrek ere ez dio bere arduratik salbuesten hemengo gobernuari, ze orain arte egin dituen baino gauza gehiago egin ditzake. Ze orain dela urte batzuek arte, Madrilek usten zizkigun mir eta plaza hoiek, eir eta plaza hoiek etaratzen, hemen aterak genitzaken baino gutxiago ateratzen zituen gobernuak. Bale, egia da, ba, orain behartu agondala gehiago ateratzera. Beraz, guk behar duguna da, alde batetik, gure eskuduntzak ona ekartzera. Bai, ekartzen ez ditugun bitartean, zalantzari gabe, mir eredua da aldatu beharko litzateke. Bestera batetara plantatu beharko litzateke. Hemen formakuntza kontratazio ereduari lotu beharko genuke. Eta formakuntza bestera farmazeutiken eskutzi beharrean bestera batetara bideratu beharko genuke, ba, profesionalek, eta batez ere lehen arretan garatu ez den, ibilbide profesional horretarako garatzeko aukera eukitzeko. Bai. Zer gehiago, kontratazio politika hemen aldatu genezake. Eta gonden kontratazio politika benetan penagarria izan da, eta horrein bat proposamen egin ditu gorduan, hainbat gauza daude egiteko egin daitezkenak, egin ditzakegunak Madrili begira egon gabe. Baste honetan Osasun kontu iburuz modusakonean berbaitea ebatzi dugu irratsaio honetan, gaur Rebeka Uberagaz berbaz jardun dugu, etzi, Gotzone Sagardui sailburua izango da, 8:30etako alkarrizketan, EH Bilduko legebiltzarkidea, Rebeka Ubera, eskerrik asko gurera zuzenean etorretearen, zue, eskerrik asko, eta aurregor arte. Bai, nahi duzuen arte.